You wanna do daddy? You wanna Maserati? You better work, bitch. You wanna Lamborghini? Sip martinis, look hot in a bikini. You better work, bitch. You wanna live fancy, live in a big mansion, party in France. You better work, bitch. You better work, bitch. You better work, bitch. You better work, bitch. Now get to work, bitch. Iván Crespo naiz. Moda argazkilaria eta argiztatzailea. Lan merkatua oso zail dago eta horregaitik iturgina ere banaiz. Kontagrafoa naizela esan ohi dut. Zer remeio. Bueno, Iván, fontagrafoa zehala esatiko zu. Aurkezpenean. Bai, bueno. Esplikatu behar duzu, zer da hori? Bai, hori, bueno, ba, nik bazile bezala edo esaten dut. Azkenean argazkilaria naiz, da iturgina ere banaiz. Orduan, bueno, ba, bazile bezala fontagrafoa naizela esaten dut. Lehen baino lan gutxiago dezute argazkilariak, hori zer gertatu da horrek zergatik? Bai, krisia dela eta ba, gutxitu egin da. Azkenean marka batzuk ere, arropa markak ere ba, gutxitu egin zaizkie salbentak, da orduan ba, guri ere ba, lana jetxi zaigu. Gero ere, ba, jendeak gastu argazkietarako gastu gutxigo egin nahi du, eta orduan ba, beste igual argazkilari hasi berrien gana jotzen du, edo bere lengusuak egiten ditu argazkiak. Bueno, nik pentsatzen dut hori badela ere arazoa edo jendeak argazkilaritzari buruz ez dakielako asko. Argazkilaritzan digitalizazioekin eta argazki kameran merketzeak eragin handia izango zuen lanean. Bai, bueno, guk... Edo zeinek egin dezake bai. Gutxi gora bera, ia profesionala dirudien argazki bat bai. Itxuraz esaten dut, eh? Hor daude, argazkiak egiten ez dakiten askok, baina gero Photoshopekin fiera batzuk dianak, orduan, ba, oker egin dutena, ba, oso ondo gelditzen da azkenean, ez? Eh? Intrusismoa da, badago beraz, zuen bai, ofizioan. Bai, bai, jende askok ere bere burua sartu nahi du, eta orduan, ba, gratis edo egiten dute, kobretu gabe lan egiten dute. Nik uste, bueno, hasieran adibidez, bai, egin dezakezula hori, ba, ikasteko edo kolaborazioaren bat, baina gero hori kendu egin behar da burutik antze, azkenean ba, zure telatura eta beste guztion telatura harriak botatzen ari, ari zea. Ez. Eta baduzu erreferenterik, argazkilari, miresten duzun argazkilaririk? Bai, bai, Helmut Newton, Urko Suaia, Greg Cadel, da bueno, bestelako batzuk ere. Ze model hori argazkiak egitea gustatuko litzaizuke? Bueno, Adriana Limari gustatuko litzaidake, baina Ainara Aristegiri egiten dizkiogu eta oso gustoko dakat berari egitea. Hemen Donostian ikasitako, First Modelsen ikasitako neska bat da, orain Madrilen dago, eta ba, gozada bat da. Ze gustatzen zaizu gehien? Beraren gantik? Bai. Bere lasaitasuna eta bai, gaina bere burua ondo jarrita daka, da 18 urte ditu, nik uste 18 urte ditula, da nahi flipatuta uzten nago. Elekzioak ematen dizkit askotan. Haizu. Eta argazkiak ateratzeako orduan, neskak ala mutila zen nahiago? Edo... Neretzako neskak. Neskak? Bai. Zeatik? Ez dakit, neskak gustatzen zaizkidalako. Politiagoa iruditzen zait, bai. Haizu, Iban, bai, nik atera behar dut, ez, men ez dakit zer egiten den, aholku txiki batzuk. Zer egin behar du, ez dakit pertsona batek, olako sesio baten. Ba, arnaz hartu. Importantia. Bai, lasai egon, eta argazkilariari kasu egin egiten esaten dizuna ba, egiteko edo. Mhm. Bueno, ba, arropa aldatzen. Ba. Vale. Vale, ontsarte. Bai, ontsarte. Thank you.
Ane Azkona eta Adriana Gutierrez de Rozas gara. 16 eta 20 urte ditugu. First Models agentziako modeloak gara. Laxek ez digute beldurrik ematen. Ane, zuk 16 urte dituzu. Bai. Mundu hau ez da gogorregia hain neska gaztiantzat. Hombre, bai, baino oraindik nago guztiz sartuta, orduan ta ez dut uste inoiz sartuko naizen guztiz. Orduan ez dut ez da ikusiko laster den. Orduan, bueno, ondo. Momentu zera mangarria. Bai, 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 ondo. Vale. Eta gurasoak konbentzitu egin behar izan dituzu? Bai. Edo utzi bai, dizute? Ez, nik konbentzitu behar izan ditut. Ze, xate, bueno, ez daite zer gertatuko, baina, bueno. Ikasketekin jarraituko dezula bai, esan ez? Hori da, esan diate, zer bat pinkatzen bai, fuera. Eta gorputza nola zaintzen dezu? Zerbait berezia egiten dezu? Baina ederra egoteko? Ezer? Egun osoa ez. Sofin? Bai. Zerako berezkoa da. Batzu duk ez ez suertie. Eta zu zeu fashionista zea? Gero... Ez normala, ez asko. Eta holako sesiotan, bikinitan da zaudetenean, lotxa pasatzen dezute edo ja ohituta zaudete? Ez, ja ez. Mo, hasieran, bai, baino ez. Ja ez. Ondo. Adriana, eta zu berriz, esan diate bi karrera ikasten ari zehala. Enpresa zuzendaritza eta zuzenbidea. Eta horrez gain, modelo bai, hori da. Bidea aurrera ematen. Bai. Ez da kontraste hondi hori? Bai, baina, bueno, nahi beti da nik moda eta pia gustatu zait, oza, beti arropa, desfileak eta hori. Orduan, ba, beti da nik nahi izan dut probatu. Eta ja, 18 urtekin ja ikusi dudala, ba, unibertsitatean hasi nitzala eta ondo, ba, ja, erabaki nuen, adiez, nire gurasok esaten diat, ez un modeloa izan nahi bali maezu, ba, hartu, eta jun Madrilera eta Bartzelonara probatzera, edo nahi badezu, ba, ikasi, oza, zuk egin zuri zoriontasuna ematen dizun, orduan, nik erabakit eta diez ikasteaz, Euskal Herrian ez dago lan asko modelo bezala. Eta zer egiten duzu, holako gorputza zaintzeko? Bueno, ba, a ber, janaria pixka bat zaindu behar da, ez, egunero pizzak eta ez dituzu jango, ez, baina gero ere kirola pixka bat ola ba, mantentzeko, baina ez da asko, ez da obsesionatu gabe. Aizu, Adriana, zu zirugia egingo zenuke, gorputza hobetzeko, lanean jarraitzeko, lanak eskatuko balizu? Ez, sekula, ez. Ez nuke ezer ikutuko ez. Eta ze diseinatzaileren jantziak jazteak gustatuko litzaizuke, desfile baten edo bakazu ametxik, erreferenterik? Hombre, ba bai, bueno, ba, Karl Lagerfeld espia gustatzen zait, Chanel, edo ola, ba, maia bi altua Dolce Gabbana eta horrelakoak, baina bueno, momentuz Madrien horrela gustatuko litzaidak, baina bueno, hori hortako lan asko egin behar da. Eta diru asko irabazten da, ofiziontan, modera bueno, bezala? Egunez, bai, oza, egun baten gatik ondo irabazten duzu. Mundu honen arazoa da ba, oso puntualki dauzkazula lanak eta gehi Euskal Herrian ba, kanpora jutemazea bizitza bilatzea, ba, igual oza, lanak gehiago dituzu ez, baina Euskal Herrian ba, ez ordu ezin duzu honetaz bizi zailagoa da. Ze daukazu ba, igual ba, astero gauza bat eta horrela, klaro, ezin da.